Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:25 diren honetan, buruz-buruko txapelketaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, Kirolunea kanal honetan, txapelketa hasi baino lehen aurkezpenaren egunean bertan pronostiko bat eman genuela eta pronostiko hori erreferentzia moduan hartuta egingo dugu txapelketaren analisia, beraz, besterik gabe has gaitezen gogoratuko dugu, txapelketa Peñak eta Larrazabalek jokatu zuten aurre kanporaketa batekin hasi zela, hor Peñak nagusitasun handiz irabazi zion eta horrek final 8etan aritzeko bide eman zion Tolosarrari, eta final 8etako norgehiagoketan 4-3 norgehiagoka asmatu genituen, batetik Urrutiko Etxea eta Zabalaren arteko norgehiagoka horretan Zabalak erraz irabazi zion, gainera erakustaldia emanez, Mikel Urrutiko Etxea gainera bigarren aukera batean bezala sartu zen eta Bakaikoaren aurka erakutsi zuen behar bada lehiatzeko edo nabarmenki lehiatzeko horretan etzegoela, Zaratamoko aurrelaria, bai ordea Javi Zabala eta nagusitasun handiz sailkatu zen espero genuen bezala multzo fasera. Artola beste horren beste Peñaren aurka jokatu behar izan zuen final 8etako norgehiagoka, binakako txapelketa oso ona egitetik zetorren alegiarra, Peñaren aurka hori berretsi egin zuen eta horrek multzo fasean sartzeko bide eman zion. Laso berdin Bakaikoaren aurka oso erraz, hain zuzen ere bostean garaitu zuen Etxarri Aranazko aurrelaria, oso ongi jokatu zuen norgehiagoka horretan, oso serio, oso kontzentratuta, eta horrek Unai Lasori ere multzo fasean sartzeko bide eman zion, eta azkenik Jaka eta Zabaletaren arteko pronostiko hori ez genuen asmatu. Kasu honetan, Jose Javier Zabaletak irabazi egin ziolako Erik Jakari, Jakak ez zuen batere norgehiagoka ona jokatu, txapelketa osoan zehar, kasu honetan binakako txapelketa osoan zehar, ia beti dominatzen egon ostean, espero zen Erik Jaka puntu on batean iristea buruz-buruko txapelketara, baina final 8etan norgehiagoka bakarrera edo zer gauza gertatu daiteke, kale edo bale izaten da, eta Jakari kasu horretan kale egokitu zitzaion. Behar bada, txapelketa honetako sorpresari txarrena Jaka izan dela esan genezake, egunean bertan ez zuelako bat ere joko ona erakutsi, erreztasun handiak eman zizkion Zabaletari, egia Zabaletak asko asmatu zuela, ikeragarri sakatu zuen, horrek ere Jaka apur bat jokoz kanpo utzi zuela esan daiteke, eta horren ondorioz Jose Javier Zabaleta multzo fasera sailkatu zen. Gero, multzo fasean, multzoan guk Ezkurdia eta Zabala ematen genituen sartzeko moduan, eta Zabala eta Artola sartu dira. Iñaki Artolarena benetan ez usteko ederra izan da. Binakako txapelketa oso ona egin zuen, eta buruz-burukoan final erdiak arte erabat nagusi izan zen. 3 norgehiagoketan zapaldu ez, xeatu ez, gainetik pasazitzaien aurkariei, erabat nabarmen lehendabiziko partida horretan Ezkurdiaren aurka erakustaldia eman zuen, Joseba Ezkurdia gainera ez genuen bat ere eroso ikusi, bigarren partidan ere Aitor Elordiri erraz irabazi zion, eta hori Aitor Elordi egungo txapeldun izana eta Zabalaren aurka gainera Gasteizen norgehiagoka oso ona jokatzetik iritsi zela Azkoitiako gurea pilotalekura, baina hala ere Artolak erraz irabazi zion, eta azkenik jada sailkatuta zegoenean, baina hala ere berretxe egin zuen Zabalaren aurka zen olako unetan dagoen alegiako aurrelaria. Eta aldiz Jokin Altunaren aurka final erdietan, hortxe geratu zitzaion arantza hori, Jokin Altunak norgehiagoka oso ona jokatu zuelako, eta Iñaki berriz ez genuelako bere mailan ikusi, gainera erraztasun handi xamarrak emanez edo ez otezen aritu, eta horregatik, baina txapelketa honetako, esango genuke gainera bi iraultzaileak edo, Zabala eta Artola izan direla. Zabala bai, espero genuen final erdietan, pronostiko horretan esan genuen,
eta hala ere espero zena baino maila handiagoa eman duela esan daiteke Javi Zabalak, finalerdietan ere Unai Lasoren aurka naiz eta nahiko erraz irabazi zion Bizkarreta Gerendiaingo pilotariak ongi aritu zen, fin aritu zen, eta azpimarratzeko txapelketa batez ere saketikan hasita gero ezkerrez nola mugitu duen pilota, defentsan ere ikeragarrizko maila erakutsi du, eta pixkanaka goraka datorren pilotaria Javi Zabala, eta lesioek behintzat errespetatzen badiote hemendikan urrengo urtean edo buruz buru paper ona egiteko, eta oso ona beste behin ere egiteko hautagai den pilotari horietako bat. Eta B multzoan biak asmatu genituen, Altuna eta Laso ziren sailkatzeko favorito eta bi hauek sailkatu ziren. Jokin Altunari azkenerako apur bat kostazitzaion, majo sufritu behar izan zuen, lehendabiziko norgehiagokan gogoratuko dugu Bilboko Bizkaia pilotalekuan Laso gainetik pasazitzaiola, erabat hankapean eduki zuen norgehiagoka osoan zehar, gero Zabaletaren aurka salbatu zuen norgehiagoka hori, Eibarren 22 eta 5 irabazita, eta hirugarren norgehiagokan Eibarko astelena pilotalekuan norgehiagoka gogoan garria utzi ziguten Altunak eta Dariok, bertaratu zirenek, telebistan ikusi zutenek, denek gozatu zuten norgehiagoka horretaz, eta honena dena normalean alakoetan garaile irteten da, eta horixe gertatu zitzaion Altunari, eta gero Laso bestelako ibilbidea izan du, askoz ere erosoagoa edo esango dugu kako txartean, Altunaren aurka erraz irabazi zuen Bilbon, esan dugun norgehiagoka horretan, bigarren partidan Dari hori ere erraz irabazi zion, Iruñeko Labri pilotalekuan, eta hirugarren partidan Zabaletaren aurka, ez dakit, bai, jokatu zuten norgehiagoka hori, batzuetan gertatzen baita, hirugarren norgehiagoka sailkatua dagoen pilotariak edo bat sailkatuta eta bestea ez dagoenean ez dela jokatzen, baina hauek jokatu zuten, eta horre erraz irabazi zion Lasok, eta gero finalerdietan erraz irabazi zion Zabalari, eta finalean, espero genuena, favoritoak irabazi du txapelketa, Jokin Altunak, hortxe analisian jada dena azalduta dago, zen mitoren inguruan ari garen hitz egiten, oraindik ere honek egin behar dituenak ikeragarriak dira, ikeragarriak, 8 txapel 10 urte profesionaletan daramazkien honetan, 15 final jokatuak, benetan oso gutxiren eskutan dauden zenbakiak dira. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen bitartean on izan, agur!